Kaixo, Kaixo! ze ondo horrexerita. Bai. Zertatu, pixkate, herria vigilatzen edo? Bai, herria vigilatzen pixkat. Ni Mikelzo? Ba, ni, Mari Carmen? Mari Carmen? La Baska esaten diate hemen Mari Carmen, la Baska. Ondarrutarra naiz. Ai, ba. Baina dara bat hemen pila bat urte. Vale. Eta, ondarrun, Nabarrikin alabi, eta hemen Mari Carmen la Baska. Ala Carmele. Berez, zenbat izen, Mari Carmen? Ba, bi, ondarrun Mari Carmen beti. Mari Carmen beti? Da hemen Carmele jarri. Hemen Carmele jarri. Mari Carmen barra Carmele. Hori da, nahi duzun bezala. Aizu Mari Carmen barra Carmele, hemen zurekin bezala. Bai. Vale, Bai, lasai gainera. Eskarrik azu, a ber, hemen aukin bat edo gaun. Bueno, zilego ez dakit oso, zea. Kontuz, ea jausten zazen. Kontuz, Bai, ama. Bueno. Hori da. Hombre, pixkat, zea... Ez da erosoa. Bai, eroso ere, ez da. Beste bat, berdentza izu, ez da? Igual hemen hobeto. Ui, ama, horri igual ez dakipa. Hau nahiko txosarra dago. Bai, a ber. Alde harra. Alde ederra, bai. Piztinan bezala, ala ondartzan. Bai, la noche y el día, La noche y el día. Bai, hola, bai. O el día y la noche. El día y la noche, bai, hola. Bueno, Mari Carmen barra Carmele. Nire ama zeukan asmun jartzea Miren Maiteder. Miren Maiteber. María del Amor Hermoso. María del Amor Hermoso. Bonita, la Lucía, baina. Lucía, bai. Carmele hobeto ez da. Bai, niretzat igual gustokoa gehiago Mari Carmen ala Carmele. María Carmen, Carmele, María del Amor Hermoso, Carmele eta zatik ez zuten izan. Porque amak, nire amumak, hemengo amumak, esautzen nene, aitza eta familia osoa dira arrantzaleak, eta jaio da Carmen egunin. Claro. Zeratik ez diozu jartzen Mari Carmen? Mari Carmen. Da orduan amak esatzen, bai ama, Mari Carmen jarri. Mari Carmen. Da Mari Carmen. Haizu, ze histori polita, ez da? Bai. Carmelen barra Mari Carmen. Bai. Aterako txut gaieta batzen? Molestia hundia ez bada? Ez da molestia. Plaza bat zuken hementxe zehose goxua jatea. Bueno, entrevista goxua eta goin zehose goxua jatea. Launduko izan nahi bazo, vámonos. A ber, ze itxura hona dakaten? Hone dauka, historia bat. Adio. Bai. Begira. Hemen daude bi ogi denda. Bai. Bat deitzen da Abadia. Abadia. Eta bestea Rubio. Rubio. Panduro. Honei, Panduro. Zen, Rubio Panduro. Rubio alias Panduro. Bai, alias Panduro. Vale. Zer gertatzen da, lehena honei, beti deitzen genuen roskillak. Eta garai batetik ona, jenteak deitzen diote las españolas. Las españolas. Dagu, gure etxean, beti, las rosquillas Panduro. Momentu batean zenbat izen da, zenbat Carmele, Mari Carmen, Madre del Amor Hermoso, Panduro, Rubio, las españolas, Jesus, probatu inbiarko txabesta. Bai. Oso goxuak, Malabili, ez egan bezala. Malabili, bai, holek esaten da. Hemen figatu nahi zela, eskursionista asko dira. Hello. Where you coming from? USA, okay, USA. Vale, beste bat. Hi, good morning. Where you coming from? America. Yes. Go save America. Beste eskursionistan, nola da biltza? Santiago bidea. Santiago bidea egiten. Bai, Santiago bidea egiten. Ez que momentu batean, Carmelekin hemen izketan da pasaria kriston jende pila. Motxilakin daula. Hello, where you coming from? Germany, willkommen. Ez dira galtzen edo, ondo ibiltzen dira edo? Batzutan, despistaten dira, eta igual joaten dira beruska. Ala gelditzen dira hortxe parauta, despistauta bezala. Claro, ez que hemen... Da, guk orduan esate hotza. Hemen gehiago. Where you coming from? Netherlands, willkommen. Holandesak, ikusi jo Amerikarrak, Alemaniarrak, holandesak. Eta esan dira pizkan asto ditzen direla, ezta? Bai, batzutan hasta ditzen dira. Ez, claro, enaiz arritzen. Seinala hori ematen du kontrakoa dagoela, beruska. Eta batzuk gelditzen dira hortxe, hementxe erdi xan, despistauta, nola jungona, beruz ala gorutz. Ez hemen fikatzen maziate dago, gezi hori bat, eta horra gainean dago. Claro, ere dago fletxa horia. Baina batzu despista itzen du. Horre galdu dira, diskutetzen egin hon dihun. Hello! Where you coming from? México, que viva México, cabrones. ¡Viva México! Bienvenida. Bueno, berak ere erantzuna eman dizu ongi, Se me ha ido santo cielo. Beraz, Carmele, barra Mari Carmen, segula ezagunik autokatu zaizu? Ba behin, baguzek hartu bastan, zen domeka bat. Bai. Ni etortzen itxan etxerut, eta igotzen ziren bi neska, peregrinak, ibagaten itxan hortik, eta bapatean gelditzen dira nera horrin, eta Mari Carmen zaz?
Eta, bai, ni naiz Mari Carmen, eta zu nor zara ba. Eta naiz Trini. Zelako posa, zelako besarkada. Zein da Trini? Nere lagun bat, Ondarrukoa baina dago Benidorren. Adios, zenbat urte ikusi gabe? 42 urte. Nik usautu bez. Baina bera niri usautuztan 42 urte pasauta gero. Haze bizta Trinik ez da? Oso ona. Beraz, zu Ondarrutarra baino Bienan da, bera Ondarrutarra baino Benidorren. Hori da. Tua Biena, eta joa Benidor. Hori da. Distantziak edo. Hori da. Eta 42 urte ikusi gabe. 42 urte ikusi gabe. Eta gero mantentzen zer retratua? Bai, egon gina pixka bat berbetan, telefonua emango diazu, ni zuri eta zu niri. Eta deituko gora hemendik aurrea, noiz behinka telefonoz. Carmen, nahi diozu hemen kamara hemen adola aprobetxatuz esan zeo ze Triniri? Trini, badakizu zelako ilusioi emaustan, biokalkar hementxe banatzea. 42 urte eta gero ikusi gabe. Mucho handi bat. Mucho handi bat, Trini. Nere partez. Eta nere partez egai. Bai. Oso ondo, Carmen.